Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Aristotelek erraten zuen bezala, Nafarroa ere munduan dago. Eta Nafarroa munduan dagoenez aldaketa klimatikoak ere berari eragiten dio. Hain zuzen ere 2022ko uda bereziki gogorra izan da fenomeno honekin zerikusia duen kontuekin Nafarroan. Udan 3 bero olatu izan ditugu, urtegiak bereziki baxu egon dire, suteak ikusi ditugu, haun izienderen txikitako basoak erretzen. Eta beraz, ikusten aldugu ja aldaketa klimatikoa hemen bertan dagoela, ez? Hau ez da etorkizuneko kontu bat, hau ez da bakarrik paperetan eta grafikoetan ikusten den zerbait ere, baizik eta bere beroa, aldaketa klimatikoren beroa, jada sumatzen dugu gure gorputzetan. Gaur, arituko gara aldaketa klimatikoaz Nafarroaren kasuan. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Esteilerriko herriberako geltsuak baitira estepa mediterraneoa. Nafarroako hego-mendebaldean, Ebroren sakonunean, haizeak ezkai eta erromero urrina dakar. Almendrondoa loretan da, eta ziertzoa esaten zaion ipar haizeak gari, garagar eta espartzu sailak kulunkatzen ditu. Ardiek, lehenago ugariak benetan, bazkak eta sasiak jaten dituzte. Basoiloek eta basoilo txikiek zereal alorretan ezkutaturik hazten dituzte kumeak. Hitz batez, estepa mediterraneo peto-petoa. Eta, denek bizi izan dugu, uda honetan, Nafarrok, sargoria, egerran, lo falta ezin egona, euri urritasuna ere bakigu nola dauden urtegiak, ez? Bero olatu bat, titular guztietan egon dena, baina hor ere badago ala ere beti ez jakintasun punto bat, ez duakigu zehazki zer demonio gertatu den, eta pixket asunto horiek zertxo bait aklaratzeko, ere aldaketa klimatikoren ikuspuntutik edo horri ere zentraltasuna emateko, erran bezala, AMT-ko Nafarroko arduradunarekin gaude, Peio Oriarekin. Arratsaldeon, Peio. Kaixo, arratsaldeon, Gorka. Mila esker etortzeagatik, magaztinera pixket klaratzeko gu hobeki zer gertatu den uda honetan, zer gertatzen ari den, eta lehenik eta behin Peio, bero olatuan gaude oraindik, bero olatuak daude, nola da hau? Oraindik ez, baina 3 bero olatuak segidan gainera pairatu ditugu uda honetan. Bata ekainaren erdian, bestea uztailaren erdian eta 3. edo azkena abuztuaren lehenengo egunetan. Lehenengo 2 oso intentsoak ziren, bai luzapenaren aldetik, baita ere, erregistratutako temperatura balioen aldetik. Baina ez dugu erran, nolabait ere, bero olatu bat izan dela, ez? Bero olatuak, olatu hitzak dioen bezala, ez? Etortzen dira, kolpe bat bezala, baina gero joaten dira. Bai, gero joaten dira, irauten dituzte bakarrik egun batzuk, normalean 3 egun baino gehiagoko luzerapenarekin guk ja deitzen diogu bero olatua, baina 3 desberdinak izan ditugu.
Bero olatua, ikuspuntu klimatiko edo atmosferiko batetik, ez dakit, fenomeno berezi bat da, erran nahi dut, etortzen da, derrepente Saharatik olako haize bero bat eta horrek egiten du bero olatua, edo da, derrepente, estadistikoki, temperaturak direla arron altuak, eta orduen erraten dugu, bai, hau izan da bero olatu bat. Hori da, estadistikoki, bai, suertatu edo gertatu behar dute, gure klimaren udako ezaugarrienetako bat dira, bero olatuak, errepikatzen dira modu natural batean. Kontua da, klima aldaketak egiten ari dena da, halako muturreko fenomenoen probabilitatea haunditzea. Hori da gakoa, bai. Bero olatuak ez dira aurtengo fenomenoa beraz. Bertze urtetan Nafarroan ere izan ditugu bero olatuak. Bai, eguraldiaren ingurutik edo aldertik zer gertatzen da. Zuk esan duzun bezala, Afrikako iparraldean sortutako aire masak oso beroak direnak eta oso lehorrak direnak, eskala handiko haizeak bultzatuta gugana heltzen dira. Hori da, eguraldiaren gakoa. Hori esan dudan bezala, gertatzen da, gertatu behar du, baina behatzen ari garena zer da, probabilitatea eta gero eta maizagoak bihurtu dira, eta batez ere, edapenari buruz, igual duela hamarkada batzuk oso arraroa zen halako fenomenoak Europako iparraldean aurkitzea, eta gaur egun ez da hain arraroa. Eta ikusi dugu, adibidez, nola Erresuma Batuan edo Alemanian 40 graduko temperaturak pairatu dituzte hor. Peio, nik pixketo behu ulertzeko aldaketa klimatikoarekin ze lotura izaten alduen, zentzu ikuspuntu hori, ez? Atmosferiko batetik, kausa zuzenetara joz. Zer nahi du, Saharan sortzen den, ez dakit, bero gehiago sortzen dela, nolabait ere? Eta horregatik etortzen zaizkigula olatu gehiago? Bero gehiago ez, baina klima aldaketak egiten duena da, halako eguraldi patroiak sarriagoa agertzea eta aire masa horiek nolabait esateko eta modu erraz esateko errazago dute gugana heltzeko, hori da gakoa. Eguraldi patroien aldaketak oso argiak dira eta klima aldaketak bultzatuta. Beti entzuten dugu, badago populazioaren zati bat, ez? Erraten duena, hau bizi guzia gertatu da. Orain ari zarete alarmismo batean erortzen, baina ni horretzen naiz, bero olatuak izan genituela, eta uda da, bero egin beharko du, zer da hau, ez? Ez dakit, Peio, datuen aldetik. Datuen aldetik. Uda beroagoa izan dugu aurtengo, bereziki bero. Esaterako datu bat emateko, estatu mailan eta uda ez da bukatu oraindik, baina ez dago zalantzarik gaur pairatutako bero olatuak okerrenak izan direla datuak ditugunetik, gutxienez pasaden mendeko erditik aurrera. Eta, hau izango litzateke aurtengo kontua, baina oso joera argia dago atzean. Eta, datuek ezin dute gezurrik esan, eta, hor daude datuak ditugunak eskuan, eta azkenean zuk ikusten duzun datuetan da hori oso tendentzia edo joera argia beroenetara edo bero olatuen intentsitatea eta luzerapena eta edapena haundia izatea. Karo, batzutan zalantza sortzen du, zeren erraten duzu, 83an ere egon zen bero olatu bat ikaragarria. Eta erraten zuna, ez? Azkenean ere olako fenomenoek badute bere probabilitatea berezkoa, ez? Aldaketa klimatikotik gertatzen dena da orain gero eta maizago, ez? Suertatzen nahi direla. Hori da, gero eta maizago.
urtean zehar gero eta lehenago agertzen dira, hau oso importantea da. Normalean gure kliman bero olatuak agertzen dira noiz, uztailean eta abuztuan, baina kasu honetan aurten ikusi dugu nola ekainaren erdian kriston bero olatuak sufritu genuela, eta maiatzan ez zen teknikoki bero olatu bat, baina oso temperatura altuak izan genituen, entzuleek oratuko dute, maiatzaren 10etik aurrera, maiatzaren 25 arte, gutxi gora bera, gertaera oso temperatura altuekin, bai. Eta prezipitazioei dagokionez, ere uda bereziki gogorra izaten ari da? Hori da, oso gogorra, batez ere, eta berriro ere maiatzaren portaeraren kausa. Zergatik, maiatza zen datuak ditugula hilabeterik Leoerrena, Nafarroa mailan, baina baita ere penintxula mailan eta Europako parte handia mailan. Eta hau, guk badakigu maiatzaren ura altxorra da, bai? Vegetazioarako, uztarako, eta hemen Nafarroan ez duen euri tantarik bota. Ekainaren lehenengo egunetan ildo berean jarraitu zuen eguraldiak, ez zuen euritantarik bota, eta gero oso uda lehorra gainera, segidan. Azkenean zer ditugu, 4 segidako hilabeteak ia prezipitaziorik gabe. Claro, hori hartzen zula maiatzararena, ez? Ni pentsatzen ari naiz, gero ere galdetu arnizun, baztanen adiz ikusi ditugula belai horiak, eta egia da, ez? Udan ez duelako euririk egin, baina igual gakoetako bat da hori maiatzan, ez genituen izan euriak, eta hortatik, ez? Orain, idorte hori. Bai, hor dago gakoa edo giltza. Normalean, udan zehar, erregistratuako euria gutxi da. Baztanen, nik uste dut, Nafarroa mailan egoera larriena aurkitzen dugula hor. Baztanen, Kantaurian, Pirinaioko hainbat haranetan, hor, iturburuak lehorrak daude. Zorionez, pasaden astean eta Lesaka eta Goizueta aldean uholdezko euriak izan genituen, eta hor, baina bakarrik txoko horretan, situazio edo egoera pixko bat aldatu da, baina Pirinioan, euriak oso beharrezkoak dira momentu hauetan eta batez ere udazkenari begira. Zer behartzen duzu, Peio? Baztanen eta olako Pirinaioko eremuan bereziki larria edo kaltegarria izaten ari dela fenomeno aldaketa hau. Erriberan adibidez ez da inbertze aldaketa sumatu igual, baztanek izan duenarekin alderatuta? Kontua da, ur erregimena desberdina dela, eta, adibidez, baztango klima nola da, euriak oso ongi banatuta daude urte osoan, bai? Hori sufritzen dugu. Bai, eta aurten ez da horrela izan, eta herriberako hainbat eremutan, ohituta daude uraren falta gutxienez udan zehar. Eta, hor baditugu herriberan urtegiaren edo urtegien ura edo eta kanalen
ura, eta hori oso importantea da, baina Nafarroako iparraldean ez da egoera bera. Beraz, bereziki, igual eragin du, nik ez nuen pentsatzen hola, baina bereziki eragin du, euri erregimen handiko tokietan, ez? Hori da. Egia da, euri gehiago egin duela ere, konparazioz, baina bere berezko klimarekiko, hori da, eta, klima aldaketa horatzean dago, baita ere, zergatik, klima ereduek esaten digutena da, halako lehorteen luzapena handitu eginen dela, ez bakarrik hemen, Nafarroan, hau da, mundu osorako klima aldaketaren ondorio bat, bai? Peio, erratzen duzun honen aritik, ezaguna egin da justo, Fernando Valladares zesikeko ikerlaria, biologo uste dut dela, eta berak errandu esaldi bat, nahiko zabaldu dena, eta erraten zuen, aurtengo uda izango dela etorkizuneko kaso freskoenetako bat, hau da 2050an oroitzen dugunean urte hau errango dugu, uda hori etzen nahi gaizki egon. Hori posible da edo exagerazio puntua du? Nik uste dut, adierazpen edo esaldi hori testu ingurutik atera dela. Zergatik, mundu mailan, globalki, batez besteko temperatura balioa kontuan hartuta, 10 udarik beroenetatik, azken bederatziak izan dira beroenak, bai? Eta bederatzi uda hauen artean, 2020koa eta iazkoa beroenak. Eta esan dugun bezala, uda honek gaindituko ditu. Joera hori segituz, baina seguraski datorren udeetan kondizio beroenak aurkituko ditugu. Beste gauza bat da, regionalki edo eskualde jakin batean, edo Europan, edo Euskal Herrian, klima definizioagatik aldakorra dela, eta aldakortasun hori edo desberdintasun horiek nabaritzen dira eskala txiki batean mugitzen baldin bagara. Eta zentzu honetan, seguraski, datorren udan edo datozen udetan, seguraski aurkituko ditugu baldintza hotzagoak, bai? Baina, joera oso argia da eta seguraski hamarkada honetan berriro ere errepikatuko dira uda honetako halako kondizioak, bai. Karo, baitere, orai erraten duzun horrekin lotuz norbaitek pentsatzen aldu. Orduen ere aldaketa klimatiko ez da inlarria, izu, hau pasatu dugu, pixkat bero egin du, baina hartu dugu ur pixket eta jazta ere ez da izan hainbertzerako, ez? Baina, karo, pentsatzen dut, akaso, arazoa dela, nolabait ere hau errepikatzen denean, ez? Karo, bastan, ez? Urte bat edo Pirineoek, akaso pasatzen dizute hola. Baina, karo, hau gertatzen bada, hamarkadan 2 edo 3 aldiz, ja aldatu duzu bertako klima, ez da, Peio? Hori da, gakoa. Eta, jendeak ulertu behar du, zuk oso ongi esan duzun bezala, bai? Errepikatuko dira gero eta maizagoak, halako kondizioak. Beroa, muturreko beroa, muturreko lehorra, eta hor artean, kriston zaparradak, ur zaparradak, uholdezko euritateak edo euriak, eta, klaro, beste ur zikloak nabaritzen du oso modu argian, halako aldaketak, eta, klaro, ez dira urte guztietan pasatuko, baina segurazki duela, ez dakit, 50 urtetan behin bakarrik 20 urtetan, eta orain hamarkada bakoitzean bitan edo 3 aldiz edo 5 aldiz. Eta hoia da zerbait aldatzen duena erabat bertako ekosistema, ez? Hori da. Gauza bat da pasatzea kolpe bat, berolatu bat, bertze bat da ja hamarkada batean 2 edo 3 horrek ja aldatzen du eszenatokia, ez? Hori da, eta badaude efektuak
bueno, ur kudeaketan, nekazaritza kudeaketan baita ere, hirietan egiten dugunarekin harreman handia dago, baita ere, ez dakit, landaredi kudeaketarekin baita ere, lotura dago, eta niretzat gakoa da egokitzapen estrategiak martxan jartzea oso modu azkarrean gainera. Hori, bertze eztabaida bat da, gaur ez gara horretan sartuko, gaur egingo duguna da, ez? Hori, diagnostikoa, pixket, analizia. Horrekin jarraituz, Peio, ikusi genuen, Kantauri isurialdean, hemen Nafarroan, izan genuela, pasatu garela, laranja, ez? Alerta laranjako, beroagatiko alerta laranjako egoeratik, uholdeengatiko alerta laranja, ez? Mutur batetik bertzera. Eta, hau ere bai da, ez, aldaketa klimatiko, hau da, honditzek erraten dute dela kaos klimatiko bat, nola baita, ez da, simplemente dena dela beroago, baizik eta fenomenoak bihurtzen dira muturrekoagoak. Ez dakit, Peio, posible da adibidez orain ere bai neguan, udazken neguan, derrepente izatea uholdeak Nafarroan? Bai, hori da, zuk esan duzun moduan, hori da beste giltza bat, klima aldaketaren ondorio ezaugarrienetako bat da, aldakortasun klimatikoa handiagoa dela. Eta klimak nolabait esateko errazago dauka muturreko batetik beste batera pasatzea. Penduloa fuerteago. Ikusi genuen, adibidez, pasaden abenduan, uste dut abenduaren 9an izan zela, azken hamarkadetako egun ezetsuena Nafarroan uholdeak lagundutak, ez bakarrik Baztanen edo Bortzirietan, baizik eta Nafarroa osoan. Datorren neguan ze pasatuko da ezin dugu esan momentu honetan, baina adibidez, Mediterraneoko temperatura oso altua da momentu honetan, eta hau benetako erregaia da, adibidez, ekaitzen dako, eta ikusiko dugu zer gertatzen den hemen udazkenean edo neguari begira, baina seguraski uholdezko gertaera bat posiblea da. Osea, nolabait ere egiten aldu ere rebote efekto bat, ez? Mediterranean, berotzen du handiz Mediterraneo itsasoa, uda pasatzen da oso bero, baina gero neguan... Bai, eske oraintxe bertan Mediterraneoko temperatura Karibekoa da, bai? Eta ez dakit, orkan bat izatea ez da erraza hemen Mediterraneoan, baina ezin dugu alde batera utzi. Osea, klima aldaketak egiten duena da hori, halako gertaerak maizagoak suertatzea. Peio, badu zentzu orain errango dudanak akaso harrikada bat da, nolabait ere, 4 urtarotatik ari garela simplifikatzen 2 urtarotara, nolabait ere? Ez dakit, derrepente urtaro arrasbero bat, eta gero urtaro bat arron euritsua eta zaparradekin, edo, hori... Bai, gertoki probablea da, hori, bai. Bueno, hortzen efektu horiek, beroarenak, eta horietako ezagunenetako bat izan duguna hemen Nafarroan, zoritxarrez, bizi izan duguna hurbiletik, da suteen kontu hau. Peio, ez dakit, sute hauek, nonbaitetik hasteagatik, entzun dugu, jarri dela fokua hundizetan uzta biltzeko makinen historian, ez? Zeren jakinda ikerketengatik Nafarroan egon diren suteetako batzuk izan direla, erabiltzeagatik traktoreak eta aperoak uzta biltzeko, belarra biltzeko, seguraski gomendagarria edo arrisku handikoa zen momentuetan, ez? Pixket hau aklaratzen alduzu, Peio, nik ez dut ongi ulertzen, ze lotura du? Kontua da hemen biltzen zaizkigula bi gauzak. Alde batetikan, zuk esan duzun moduan, uzte garaia,
Baina beste aldetikan, eguraldiaren aldetik, infernuko baldintzan. Zergatik, aipatu dugu lehortea hemen Nafarroan, batez ere maiatzearen portaera, bai? Gero, ekainaren 18an, sute handien egunean, 40 graduko temperaturan. Zer gehiago, kriston haize boladak, 60 kilometro orduko haize boladak oso deskontrolatuak gainera, eta gero ekaitzak, baita ere, tximistak hor daude, eta pizten aldituzte baso sute handiak. Hau da, nik esaten dudan bezala, koktel esplosiboa edo zuntxikorra, bai? Zer gertatzen da hor? Sute txiki bat baldin badago edo txanparta txiki bat aski da, baso sutearen propagazio lehorkorra bat martxan jartzeko. Bakarrik behar da hori, txinparta txiki bat, eta, uzta makinak hor daudenean, eta igual igurtzen dute harri baten kontran, eta txinparta batek salto egiten duenean leku batetik bestera, liatuta dago, eta ekainaren 18an arratsalde horretan, hau da gertatu zena. Guk, baso sute handiak zer esan nahi dugu horrekin, erretako azalera 500 hektarea baino gehiagokoa denean, eta kasu horretan, arratsalde horretan, 3 baso sute handiak izan genituen, hau aurrekaririk gabeko egoera da, hemen Nafarroa mailan, baina estatu mailan edo penintxula mailan ikusi dugunez uda honetan egoera oso berdintsua izan da, azken finean. Claro, ohikoagoa da entzutea, tamaina honetako baso suteak, guk ez genituen inoiz bizi olakoak, errekorra izan da Nafarroaren kasuan, 15.000 hektarea edo... 15.000 hektarea, gutxi gora bera, bai. Benetako errekorra bat da, zentzu horretan, erretako hektarearen zenbakiari dagokionez, baina baita ere, eta elkarrizketa honetan ikusi dugu nola eguraldiaren baldintzak apartekoak izan direla uda honetan. Peio, egun hauetan, normala den bezala, gehiago entzun dire suhiltzaileen testigantzak, nola baitere, eta entzun dut, igual Nafarroatik kanpo, baina hala ere merezi du horretaz solastea, sortu dira olako sute batzuk, nola baitere, gizakiak ezin ditugunak kontrolatu. Sute batzuk hain handiak, ez dena posible hor, basikamente deus egitea. Eta entzun dut ere, 6. generazioko sutez hitz egitea. Ezakite, Peio, hortaz zerbait erraten duzun? Bai. Itzaltzeko almena galtzen da, zergatik, batez ere suteen lehenengo momentutan, propagazioa edo garapena oso zuntxikorra, azkarra da, eta erretzen da hainbeste azalera, eta hor sortzen da nolabait esateko bero gune berezia, bai? Zer gertatzen da hor? Halako suteek bere atmosferak nolabait esateko garatzen dutela. Hor normala da, eta hemen ikusi genuen Iruin herrian ekainaren 18an Erreniega mendilerroan sortutako sutean ikusi genuen bezala, hor sortu zen halako hodei erraldoia, hau da, ekaitz hodeiak bezalakoak, eta zergatik hori, prozesu, guk deitzen diogun prozesu konbektiboa
sortzen da, zer da hori, aire korronteak oso bortitzak dira, zergatik, beroa eskapatu nahi du gorantz, eta zer egiten du suteak hor, oksigenoa sartzea, baso sutean barrera, eta, azkenean, propagazio abiadura oso lehorkorra da, bai? Osa, nola baitere, berrelikatzen den fenomeno bat, ez? Ateratzen da beroa goiti eta oksigeno pila bat. Bai, eta, suteak aurkitzen duenean, baso bat eta baso hori, adibidez, vegetazio jarraitutasun oso markatua denean, suteak hor oso modu azkarrak segitzen du, bai, nolabait esateko, eta itzaltzeko ahalmena tamalez galtzen da, eta hor, suhiltzaileen lana oso konprometitua bihurtzen da. Hore, behin azaldu zigun itzaldi baten, entzuten nion, ezagin den izena Fernando Puig Vilar edo alako ikerlari bat. Ferran Puig, bai. Vilar. Eta berak azaltzen zuen nola aldaketa klimatikoak zer ikusi duen honekin, ez? Eta berak erraten zuen, klima idortzerakoan, orduen, vegetazioak behar duela gora joan, ez? Mendietan, pixket altitudea goratu, harpatzeko bere klima, eta orduen, nolabait ere vegetazioaren mugitzen delako, ez bere abiadura, baina mugitzen da, eta orduan egin behar du mendian gora, eta orduen geratzen den guztia azpian, da errango genuke kasi lastoa, eta polbora, ez, erretzeko, pixket modu horretatik azaltzen. Hori da, bai, hori da landarediaren aldaketa argi bat, eta kontua da, hemen, ez da aldaketa bakarra, aldaketa asko daude, gutxienez, vegetazioari edo eta landa kudeaketari dagokionez, eta dena elkarrekin, eta klima aldaketa hor bultzatzen, bai. Eta gero, nuen peionik galdera bat, nire harrikada bat zena, baina kamaratik kanpo azaldu nauzu ez dela guztiz horrela, nik galdetu behar nizuen hori, aldaketa klimatikoarekin akaso, ezetasun gehiago dagoela atmosferan, ez? Nolabait ere, lurrun gehiago dagoelako, eta lurrun gehiago egoterakoan atmosferan horrek akaso sortzen aldi duela haize gehiago, eta haize horiek nolabait ere auspotu suak gehiago, baina zuk erraten zenuen gehiago badola zer ikusteko atmosfera lehorra dagoela. Bai, suteen kasuan, hor gako bat da atmosferaren lehortasuna, baina zuk esan duzu moduan, atmosfera beroagoan, aireak hartzen alduen ur-lurruna handiagoa da. Eta adibidez, uholdezko eurien probabilitatea handitu eginen da. Hori beste arazo bat da, nik uste dut, hasi garela pixka bat ikusten, halako portaerak, baina, klaro, hemen kezkarriena zer da, eredu klimatikoek esaten digutena. Orain, larrialdi klimatikoa mundu mailan batez ere, gorako mailan dago, baina seguraski ez dugu ezer ikusi, eta datozen hamarkadetan krisia edo larrialdia nolabait esateko segituko duela bizkortzen eta lastertzen da. Hau da, kezkarriena. Gainera, krisi klimatikoa ez dago bakarra, hor dago adibidez, ez dakit, biodibertsitatearen galera, krisi energetikoa, baliabideen krisia, eta dena elkarrekin. Lehen erraten zenuen koktel, ez? Hori da, bai. Ni oso kezkatua nago, zentzu honetan, eta ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengo urtetan eta datozen hamarkadetan batez ere.
Beldurra ematen dizu pixket etorkizunera begiratzeak Pello? A ber, nik uste dut egoera kezkagarria edo larria dela. Zuk esan duzu moduan, ezin duzu ezin zara erori alarmismo batean, baina situazio edo egoera benetako, larrialdizko egoera da bai. Uste duzu normalki ez garela kostientegi horretaz, herritarren gehiengoak? Claro, a ber, segunetan, zuk halako fenomeno baten ondorioak pairatzen baldin badituzu, baina seguraski kontzienteagoa bihurtuko zara, baina, claro, hemen hirietan, igual ez dugu hainbeste modurik edo modu argirik ikusten, baina azken finean, ondorioak nabarituko ditugu modu batean edo bestean, bai. Eta hirietan ere bai, Pello, justo erraten duzuna, zeren bero olatuen fenomenoak ere hirietan badutuzte, modu berezian eragiten duela, ez? Erraten genuena, bero olatuak, aipatu dugu sute eta maduen eragina, ur eskasia maduen eragina, baina bertze fenomeno bat, bertze kalterako bat da osasunean, zuzenean izaten aldituen arazoak, ez? Hor, ezaguna da, 2003an, Parisen uste dut egon zela bero olatu bat ikaragarria eta egon zirela, espanago, okerra marmila hildako edo, zifra bat bereziki altua eta esageratua, eta honek badu ikusteko hirietan gertatzen den klima uarte edo bero uarte fenomenoarekin, ez? Pello, zer da hau? Bai. Kontuan hartu behar dugu, azken hamarkadetan, hiriak haunditu egin direla, eta horretarako zer behar da? Adibidez, kaletarako, asfaltoa, eraikinetarako hormigoia, eta material hauek zer egiten dute? Bero gehiago zurgatzen dute eta material hauek gainera bero ahalmen handia dute. Hau zer esan nahi dut horrekin hiriek bero hau galdu behar dute gauean eta kostatzen zaie hiriei gehiago. Eta horrek sortzen du edo eragiten du temperatura altuagoak izatea bere ingurukoekin aldertuta edo konparatuta. Hau da, bero uartean fenomenoa. Claro, azkenean da jartzea bezala, baso baten erdian demagun ikaragarrizko metalezko plaka bat. Claro, metalezko plaka horrek hartuko du bai edo bai kristoin temperatura, eta gero joango da botatzen beroa, temperatura jaisten denean, eta hori da gertatzen dena, gero gauean hasten dela botatzen beroa, eta niri pasatzen zait, ez dago modurik lo egiteko, da zerbait agobiatzen duena handi, zer egiten duzula lehioa gauean, eta ez da sartzen hotzik, eta horrek badu, hori da bero uartearen bizket fenomeno hori. Bai, eta guk aipatu dugun moduan, osasunarako oso kaltegarria da, eta tamalez, uda honetan, ari gara ikusten nola mortalitate estatistika haunditu egin dela, ez bakarrik hemen, Nafarroan, baizik eta Europa mailan, Estatu Batuetako hegoaldean kriston bero olatuak ere sufritu dituzten, Txinan gauza bera, Indian gauza bera, Arabian gauza bera, eta azken finean osasunarako klima aldaketaren ondorioak zuzenak edo ez zuzenak, baina ondorioak oso larriak dira baita ere. Niri gainera gauzatola beti geratu zitzaidan memorian erraten zuten, gorputzak egunez, nola baitere aguantatzen handuera bero hori, baina gero behar du momenture batean, 24 ordu horietan behar du momentu bat refrigeratzeko.
Eta hori, markatu izaten da gaua, normalki, ez? Bai. Baina, karo, gauean ezin baduzu refrigeratu, hor etortzen dira osasun arazo larrienak, ez? Bai, Eta, galditu zitzaidan buruan, zeren, gero pentsatzen duzu, eta egia da, egiten baditu 42 gradu ere, ez da egin nola baitere, babesten antzara, ez? Gorputza gogorra da, zentzu horretan, kolpeak aguantatzen ditu, baina, karo, gero behar du momenturen bat, hotza, hotz momentu bat, jaisteko temperatura. Bai, eta berriro ere, hildo berean jarraituz, klaro, bero olatuen kontua, 3 egunetakoa kontua baldin bada, ongi pasatzen alda, baina, claro, 2 asteko kriston beroarekin, gure organismoak eta gure gorputzak ezin dira, nolabait esateko, egokitu, kriston bero horretara. Eta, zaharren kasuan, asko zokerragoa, bai? Claro, hori da, bereziki zaurgarriak, adineko pertsona horiek. Peio, hemen utziko dugu, bakarrik azkeneko galdera motz bat egingo dizut. Nafarroa, etorkizunean, toki gogorra izango da bizitzeko zure ustez? Akaso gogorregia? Gogorregia, klaro, ez dakit. Aber, nik argi daukat egokitu behar dugula, sektore askotan, gainera, ez bakarrik osasun alderdian, baizik eta, hori, esan dugun bezala, urkudeaketa berria behar dugu, edo nekazaritzari dagokionez, mai gainean gauza asko jarri behar dira, eta seguraski hau dela gakoa, bai? Gogorregia ez dakigu. Badago agertoki klimatikoak benetako katastrofikoak direla. Ezin dugu gaur egun esan hau gertatuko den hemendik 2 hamarkadetara pasatzea edo 8 hamarkadetara. Baina nik uste dut, kezkatuak egoteko zergatiak edo arrazoiak baditugula. Ikusten duzuenez, gure bizimodua aldatu da eta aldatuko da, hori argi izan behar dugu. Eta akaso, Peiok lehen horreten zuen bezala, uste baino kezkagarriagoa da, akaso ez gara konturatzen onditzetan, bakoitza gure munduan gaudelako, gure eguneroko zereginekin, baino, akaso egiazki serio hartu beharko genukeen kontu hau, eta Peiok erraten zuen bezala, adaptazioan fokua jarri, gaur ez gara sartu horretan, baino, Peio horiari esker egin dugu diagnostiko hori. Peio, mila esker ondiz, eta, erran behar nizun segitu notizia txarrak ematen, baina, segi behintzat ere orain gozatzen piztinara pixka egiten. Mila esker eta, nahi duzuen arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.